Hilda bezala lotanengoen, eta naute iratzarri. Euskaldun jende jatorrarentzat, izan adin alaigarri. Lehen hitz utxetan zegon bersoa, orain eginda marrazki. Egia baizik ez dut esango, 3 gehi 4 ez da 7. Artzai Pizkorren sorlekua da, Euskal Herriko amezketa. Pizkorrenetan neu Pizkorrena, ate guztien krisketa. Haundiki eta petralen aurka, hartzen dut beti kasketa. Makilarikan onena ditut, bersoa eta hizketa. Buru ederra ez nekatzeko, pauso txikiko izango. Ala ere inon festarik bada, enaiz azkena izango. Aurre hartu nahi badidazu, nekatuko zara frango. Bidigarrorik berritxuena, amezketako Fernando. Heriotza jauna. Badakizue pobreok zergaz kargatuta bizi behar izaten dugula. Estu, larri, ni behintzat ala bizi izan naiz beti. Eta batzuetan, ez entzuna egin behar da, ez ikusia egin behar da, hila bazeunde bezala. Ez daukazun ere, ez diezazuten kendu. Nik behin baino gehiagotan hil behar izan nuen. Ai, Fernando, amezketara. Zenba momentu hon pasara zizkiguan bizitza honetan. Hiltzeko jaio intzen hau ere. Fernando giza. Hori du zor jaioak, hiltzea du zor jaioak. Zorrak zor, jaioak hiltzea zor. Gu gara zorretan gaudenak berarekin. Halako gizon alaia. Baina hik ere hiltzea zor, Fernando. Zor. Jainkoa barkatuko aldik, Fernando? Nik barkatzen diadan bezala. Baina... Fernando? Alaio. Denok zarete lekuko. Eskribo jauna, idaz beza. Ez dezala gero uka. Barkatu egin dit. Nik ez diot ezer zor jaun honi. Egon daiala, Fernando. Oraindik bizi aiz eta ez aiz bere halakoan hilko. Ez, lagunok, orduan ez nintzen hil, baina berriz ere hil beharra eduki nuen. Gaixotu egin nintzen, eta mediko ere etorri zitzaidan bisitan.
Nik ez zaitut oso gaixo ikusten. Oso gaixona gordea. Ez daukazu ezer, Fernando. Ez. Orduan, esan, zertara etorrarazin nauzu. Ez daukat ezer, baina gaixonago. Ez baldin badaukazu ezer, nola arraio egongo zara gaixo? Horregatik nago gaixo, mediku jauna. Ezer ez dudalago. Filosofo xamarra zaude. Hori bai dela gaixotasun larria. Ez dut uste. Zerri oso bat emango dizut sendatzen banaiz. Nola? Jainkoak proba gogorra bialtzen dizkigu. Gogorregiak aukeran. Ez horrelakorik esan, Fernando. Eduki dezagun esperantza. Ogirik eskatzen aldu. Zer diok, burutik egin zaik? Esperantza horrek ogirik eskatzen aldu. Ez. Orduan ongi egongo da gure etxean. Badakizu, Fernando. Alakoetan komenigarri izaten dela olio santu hartzea. Alakoetan eta bestelakoetan ere bai. Bai, olio santuak salba zaitzake. Ekarri beza bai lehen olioa. Bakailo puska batzukin aldela. Fernando, seriotasun pixka bat, mesedez. Gaixo nago apaiz jauna. Bada torre eriotzan ere bila. Erregutuko dut zure alde, eriotzak eraman ez zeitzan. Estadila hil jauna emaiozu bizia. Beste hainbeste urterako gure Fernando Amezketarrari Euskal Herri osoak goza dezanaren alaitasuna. Mundua triste geldituko da jauna. Zergatik eraman behar duzu Fernando bezalako gizon zintzoa. Eraman azazu ni jauna haren ordez. Ni pekatari handiagoa naiz Fernando baino. Eraman azazu mundu honetatik jauna pekatu gehiago egin ez dezadan. Nor da hor gareiotan? Ireki segituan. Gabon, zer behar duzu? Gizon? Zu behar zaitut. Eta zertarako behar nauzuni? Jainkoak entzun egin du zure otoitza. Ara, poste naiz ba? Jainkoak entzun egin du zure hitza eta bizirik utziko du Fernando. Izugarri poste naiz. Jainkoak bizirik utziko du Fernando, baina zu eramango zaitu haren ordez. Baina zu? Ni eriotza naiz. Ni eriotza naiz zure bila etorria. Baina ni ez naiz. Gaixo dagoena? Gaixo dagoena Fernando da. Gaixo dagoena Fernando Amezketarra da. Baina zu ez altzara don Cornelio, Amezketako erretorea. Ni? Ez? Ez altzara zu Amezketako erretorea. Ez. Amezketako erretorea herriko azken etxean bizi da. Hemendik gora segituta 10 minutuko bidea duzu. Egunon, eriotza naiz. Eriotza naiz eta etxe honetara nator. Ni naiz etxe honetakoa, ni neskamea naiz. Eriotza naiz eta lana dut etxe honetan. Nausia goien dago. Haren bila nator. Lanean ari naiz. Eta ni lanera nator. Baina, zer behar duzu? Eriotza naiz eta lanera nator. Baina, hemen ez dago lanik zuretzat.
Amezketar bat eraman behar dut eta zuregana etorri naiz. Baina ni oso ondo nago osasunez. Nik amezketar bat eraman behar dut eta zu eramango zaitut. Eta zergatik ni? Amezketar bat eraman behar baduzu, eramantzazu Fernando amezketarra. Bera da gaixori dagoena, ez ni. Bai, eriotza jauna, okerreko etxean sartu zara. Zuk Fernando amezketarraren gana joan behar duzu. Ez nago alakoetara ohituta, ni ez naiz esku utxik irtetzen sartzen naizen etxeetatik. Lasai, eriotza jauna, hemendik ere ez zara esku utzik irtengo. Tori, ez dizut esku utzi joaten utziko. Gutxi da. Bai, noski. Gutxi da. Zure bizitzak hori baino gehiago ez aldu balio. Bai, arrazoi duzu, Tori. Ongi da, bizirik utziko zaitut, baina nik amezketarren bat eraman behar dut gaur. Bai, noski, hori da, zure lana. Nor esan didazu eraman dezakedala? Fernando amezketarra jauna, gizon alperra, alproja, alderraia, alberdaua. Mesede handi egingo diozu herri honi gizon hori eramaten baduzu. Zaude lasai epaile jauna, ura eta bio bat eginda gaude. Amen. Bat eginda geunden bai. Neu nintzen eriotzaz mozorrotu eta apaizaren borondatea zenbaiterenakoa zen neurtu zuena. Eta eskribau jaunaren lukurreria zigortu zuena. Ez nintzen hil eta eskribau jaunari kendutakoarekin, oetik jaiki eta lasai bizitzeko moduan nintzen berriz. Egunon, Fernando. Zer moduz? Ondo? Posten naiz. Txendatu zara orduan. Bai? Nire bisitak honek gintzitzu. Bai noski. Ez altzara gogoratzen ze esan zen didan. Bazuk esan zen didan. Sendatzen baldin bazinen zerri bat emango zen idala. Pentsaz azu nolako gaixo nengoen. Alako horik esateko. Egunon, Petra. Nagusia etxean alda? Etzekiat, balitekek. Berarekin hitz egin beharra zeukanat? Balitekek, etzekiat. Tira, Petra, oa eta saion nagusiari berarekin daukadan zor zahar bat kitatzera natorrela. Postukadek. Ez teina duzte? Egunon, Fernando. Zer egiten duk hemen? Ikezaluen egon behar. Kampo santuan? Aizak, Fernando. Iezaleungoen baoean gaixorik. Baina sendatu egin naiz. Posten hauk. Esan liteke bat eginda egon nintzela eriotzarekin, baina azkenean bizirik utzi nau. Ni bezala orduan? Nola? Zerrez. Sos batzu baditut orain eta ordaindu egin nahi nizkioke zor dizkiodan errentak. Baina, kutxa hori... Zer du kutxa honek? Kutxa hori... Ameriketako osoak bidalia atzo bertan? Baina... Arbitza eskribau jauna zor dizkiodan errentak. Ontzako bat iazkoa, eta beste ontzako bat aurtengoa. Posten naiz, Fernando, posten naiz. Ni ere bai, izugarri pozik nago. Fernando, zertarako balio du mundu honetako diruak, eriotzak denak kentzen baldin badizkigu. Bai, eriotzak bisitako horrak egiten ditu. Esparre egin, Fernando. Eriotza ikusi dut eta neregana dator. Besten bategan abidali? Tira, Fernando. Larri bili nahi joraingoan. Eta ez dakit esoten hauen ostera bisitatuko. Lasai, apaiz jauna, ez dut uste eriotza jaun horrek hemengo jira egingo duenik berriz.
Sakela ongi betea dauka. Zer diozu, eriotzak sakela betea? Zer pitokeria dioiek? Lagun handia gara, eriotza eta biok. Egia esan, ari esker biziko naiz urrengo 40 urteetan. Urrengo 40 urteetan? Baina Fernando, zenbat urte bizitzeko asmoa duzu? Mende pare bat gutxienez. Sos batzuen jabe egin nintzen eta puska baterako lasaitasuna hartu nuen. Grazia hartu nion berriz ere bizitzeari, hiltzeko bat ere presarik gabe. Nire lagun batek esaten zuen bezala, badago zerbait jainkoak nahi ezpaduerenik egingo dudana. Hil arte bizi. Mamia denak urtu, azala zimurtu, ezurrak agertu, gerriak okertu. Bizkarra ere makurtu, belarriak gortu, bista dena laburtu, junturak lehortu, azea zamurtu, oso naiz beldurtu, gorputzonek estu gauzerekin postu, ala ere munduan ezin aspertu, ala ere munduan ezin aspertu.